zaleo, gaur hementxe bildu gara Azpeitiko zezen plaza honetan arratzalde eder bat zezenan bidez gozatzeko. Beraz, ezan behar baita ere zezen beltz elkartea antolatu dula gaurko jaialdi zoragarri hau, eta berak nahi izan du Azpanogi elkarteari ematea diru laguntza beltzuen ezkerronarekin, da gaur hemen bitutako dirua Azpanogi taldeari emango zaio. Beraz, txalo bero bat, Eugimuen elkartasuna bagatik, eta baita ere beste txalo bat gaur honera etortzeri izan ez dutenak, baino isilean laguntza eman dutenai ere. Txaloa berai ere. Eta besterik gabe, gaur hemen lautan ditugu zezenarekin jolasean eta borrokan, eta hau dira Azpanogi taldea, Askoiti taldea, Azpeiti taldea eta Zezebez taldea. Aurrera taldeak! Hori dugu eta hemen dira, zazoi bete-betean jolazenako prest! Hauek ere irrikatzen daude eta taldeak aurkeztuko ditzue. Nik izena esandakoan, mesedez eskua txatu, zaletuen txaloa jasotzeko. Eta azera emateko, Azpanogi taldea aurkeztuko dizue. 8 parte hartzaile talde bakoitzean, gauzak ondo betetzeko, eta hauek dira Azpanogi taldeko parte hartzaileak. Pitxor! Mari, Andoni, Markel, Mikel, eta Etxabe, zorkeo. Eta nola ez hauek guztiei aurre egiteko indartzu, Askoititik, Askoiti taldea. Egurrola! Champaña! Iora! Aramu! Ander! Eta gaurko Askoitiaren izan nagusia, Zambiain! Pelotatik zerriketata etorri den mutila, Unai! Eta taldeari amaiera emateko, Ebro! Azpeiti taldeari hortxe, Txuriz jantzita, azera emateko Jurgi! Jurez! Mireia! Aritz! Gorro! Xegu! Gaurko eroia, Orillo eta Gorrine, Xaborak Azpeitia, presentatzen duen taldeari. Eta gaur parte ezin zirenak, benetan zezena bizitzen dutenak, etorkizuna hemen dago eta Zezebez taldea, autentikoa, Ander, Alberdi, Charlo, Garcia, Beñat, Urko, eta Eneko. Eta horren hemen, aurrera nire ondola gure lagunak. Ametxe baitere nire ondola gure lagunak. Grand Prix taldeko lagunak Albacetetik etorri zaizkigu. Chao, bero, nuestros amigos de Albacete, los compañeros de Grand Prix,
Eta bitxe dira guri laguntzeko Jose Manuel, Lucia, Carlos, Reno eta DJ Ángel. Arriba! Iru, bi, bat! Afina, Gincana! Venga! Hori dugeta, bate fallo baino! Venga, eskuitiara ere hori ondori! Montatzen duela, puntuak eta dira. Hori dugeta! Venga, eskuitiara! Askoitiara indartzu torri zaizkigu! 2 minutu erdiko saioa dute, txanda bakoitzean. Esan dirate askoitiara negozio lehen, venga hori autori! Hortxe, bila horrea! Venga, Zadoviko, talde Ametxe, Doktore Fortearte, Gogoratu, Zadovik eta Askoiti ari direla elkarren aurka. Venga, beste nintzotea da. Askoitiara gaure hartuta pixkat baino ez, Zadoviko lehotxe, arribatze, eta bika horretz hori. Azken pasatu da dugu proba. Venga, ole, azken hori eta, venga! Azkoitiara golaino! Azpeitiko taldearekin txirrindulari onazko ezetakoa, txirrindulari profesionaloia Mireia Epedre Ametxe Azpeitiko taldearekin parte hartze.
ekartzen tokira, hori duenetan ezkala. Venga, Spiti behar duetela, holpa! Venga, txaloa! Elegantea, venga, txira, hori guztatu elegantea hori! Txaloa, gatxinari! Hori, erakustaldia hori! Bi minutu perdi dituzte. Eta ematen dunez, berdintzu Xabazinen ematen du. Ezenbez taldea 0-0 aurretik, ezenbez taldekoa amaitu da, txalo, bera bat, guztiei! Azpeiti eta Zerbez taldea. Hauxe bera da, Luziak emango di, erabakia, puntuak eta. Askotiarrak intentzioa hodute baina, bozinak ematen du azera eta bukaera. Tape prestate etorri dira hogitzen eren da. 3, 2, 1, dekola! Askoeti, akabait kontra. Hoxe, Mireia eta... Autua botatu! Laguntze bero merduzu efren laguntze. Zegi bera laguntzea. Haben azpitxara gira horreneko erriko dena ekarri dute. Hortza zutiara ere, bigarren kruzpilari. Venga azpitxi xalo biek! Venga xalo biek! Bandera jaso behar dute. Autua montatu eta bandera atera behar duzu, bandera ekarri behar duzu. Habeke kulpil bat falta zaio Ferrariaren kulpila falta da. Ferrariaren kulpila, amenator June! Laugarren kulpilarekin oso ondo! Eta bandera ipini behar da, bandera! Amenda azpeitu jateko eskuetan bandera hartu da! Txengu
3, 2, 1. Eta Azpanogi taldeak parte hartze. Berdituta badira bere lan egiten, gaitu berdintzu taldeak. Ezterbez taldea eta Azpanogi taldea ari dira momentu honetan. Autoa lehenago sortatu. Ferraria ere ari da pixkanaga montatzen zezenbetzekoen Ferraria. Eta bale, Azpanogi taldeak irabazi du, bandera ipinita bere, txalo bero bat, Azpanogi taldeari. Hemen gainetik izango dira Rulo izen duen proba eta proba honetan parte hartzeko zuriak eta beltzak, barura! Azpeitik eta zezenbez taldea, barura!
hobetzen ari da mejoratzen. Zorik egiten du nahi, hori handi bat dabe, rega! Hasi! Rega, zidami! Rega, a ver, gaurko parteak gaurko favoritotako bakartzen eguta! Rega, txalo, seguri! Gaurko favoritotako bat, txalo, segu! Rega, bideia! Txalo, guztienta! Segura! Zamogi, hori duguna. Amen, askoitea, amen, gaurko favoritoa, askoitea bat! Venga Mari, txalo aie Mari! Venga Mari! Mari! Venga askoiti, hori duguna! Venga! A ver, venga, escucha, ahora vea, favorito de Goa. Venga, escucha. Caballería aquí. ¡Ojo! ¡No me quede! ¡Chalo! Escucha, gaur egin dugu. Favorito etorri dira eta erakustaldi egiten ari dira. Beste eskuitzea. Amaitu da, txalo, bero. Zure guztionza, ahoa pixka gozatzeko. Boa,
zoragarria, gaur hemen Azpeitiko zezen-plazan. Que parece una sardina enlatada, que las matan de alambre porque pasa mucho. Hiru lagunen artean kanaloia ipini beharko dute. Eta ontzia bete behar dute. 2 minutu eta erdi hauek ere. Hortxe Azpanovikoa gaurreneko txorosta hartu dute. Zezementzeko horiek, zezementzeko. Gainean jarri behar da, Gainean jarri behar da, Encima del cubo, Kuadroaren gainetik ustu behar du. Kuadroaren gainetik ustu behar dugula, Kuadro gainean jarri eta kanaloia hauzi behar dauna hor. A ver, venga, txalo, animatu, venga! Zezementzeko horiek trampa miskat egiten ari dira, A ver, segu, berduko binen egin Kuadro hori, no. Azpanovikoak dokorean dira lanean, txalabaren egin dokorean dira lanean, Azpanovik taldekoak, horri gatutone eta dotore, zezementzeko ere, bere intento bat, zezementzeko ere, igo da. Kanaloia ondo ipini behar di, Aldapakinek kanaloia, Venga, txalo hori, valiente hori, venga. Txalo. Txalo, venga, Miki, venga, txalo, Aurreneko egin beharrekoa kanaloia montatzea da, Aurreneko egin beharreko lana kanaloia montatu. Horri eta talde zuriak doktore montatu du kanaloia. Bai berea da desmontatu bere.
Bai, nerbia. Hortxe berriro ere, venga eskuitiara gautxe! Olaia zezenkapenean behar ditugu, favorite etorri dira, eta aurrena dihozte gainera! Txaloie! Venga! Venga Azkoiti! Venga Azkoiti! Azkoitiara itxeragarri entrenatu etorri dira eta erakustarri erate orain arte gau. Venga, Estela! Venga, Ari! Venga, Xavi, Marieta! A ver si empieza el Zazoi dugu dure, zazoi bete-betean gazteak. Hortxe. Hori dugeta, txalo, bero, guztiei. Venga, apa, venga, zazete. Azpeiti eta zezen bezaldeak, nor baino nor azken txampan sartuta.
Azpeiti. Venga, Septiembre. ¡Ay! Venga, Azpeiti, venga, gorro. Azkarri, hacía está. Venga, Septiembre. Vamos, Steve. Venga, Septiembre. Venga, García. ¡Uy, dove sta! ¡Ojo, ciao, ragazzienza! Venga, ciao, Iek, Septiembre sta andando. Venga, Gine. Aquí, venga. Venga, Spiti! Venga, ciao, venga, ciao, Spiti, ciao! Allora! Eta baitura, ciao, Vitalei! Baita ere zan, gauzak nahiko justu badela, aurrena eta bigarren dikoaztenak 3 punturen aldea bakarri daukate. Beraz, 3 punturen aldea bakarri dago, aurrena eta bigarren dioaren aldean. Ez dizuet esango zer talde diren, baina 3 puntol aldearekin bakarri daude, 2 talde. Beraz, oraingo joko hontan erabakiko da nor izango den gaurko jaialdi hontako irabazlea. Todos los años a pasar esta bonita tarde. Él les va a enseñar o más bien decir cómo tiene que hacer este juego. Adelante, Reno. A ver, 3, atentos. A ver, begiratu, begiratu, zer egin behar duzute. Globoarekin horrela hurbildu. Artean guztiek 10 buelta emango dizkiete. Gero, postura horretan jarri beharko dute. 10 buelta eman da gero. A ver, atento guztiok. A ver, gustora, badakizu, nola jarri behar duten. Eta globoa. Vale, txalo bero bat! Berez, eskuak inartzea ez du balio, eskuak inartzea ez du balio. Bultzaka, bultzaka. Bultzaka puzkatu behar du globoa. Globoa puzkatzen diotenean, atzera etorri behar du, beste globo atzera, eta honea etorri dena, postura horretan jarriko da. Globo gehien puzkatzen dituen taldea, izango da, irabazle, normala den izela. Beraz, oso joko polita, barre egiteko eta gozatzeko modako joko badugu. Api batek ez dit erotiko xamara dela, baina, bueno, hortan nahiko horitut egon zela teoruzko eta ez gara bildurtuko, ez? Beraz,
Ametxe Askoitiarrak eta Azpeitiarrak prest. 3, 2, 1. Amar vuelta. Rapidito, 3 mujeres. Evelyn Rincón, vamos a mover la maraca. Bien. Hey, dale maraca, maraca, maraca. Y dale maraca, maraca, maraca. Amar vuelta eta aurrera. Horxe bere globoa buskatzera. Amar vuelta eta horxe. Ondo, aurreneko. Venga, botella, venga. Askoitiarra urrundia, Askoitiarra Azpeitiarra también da. Venga, venga, Azkeitxan sartzen da botella. Venga, Azkoitiarra. Azkoitiarra, Rapidito, 3 mujeres. Evelyn Rincón, Este viene el globo grillo. Justo te titula, Globo festa, globo festa. Azkeitxan prestatuta. Azkoitiarra engainatu. Venga, indarra egin. Hori duena. Beste kalteoa. Venga, mira, hori duena. Abdila Julia, Abdila Julia. Venga, Julia. ¿Qué te parece si hacemos un concurso para animar al público? Talde guztiak, Ametxe argazki gaur eguneko oroigarri argazkia aterako dugu eta baita ere Azkalogi elkarteari bere diruzari emango zaio. Hemen gaur atera den diru zaria. Mesedez, parte hartzaile batek zinturoia oraindik berakin du, mesedez?
A ver, zinturoia, entregatu. Tanteatzailea gehiegi mareatuta edo, zinturoia. Rapidito, 3 mujeres. Evelyn Rincón, vamos a mover la maraca. Bien. Ahí, dale maraca. Venga, CCP. Venga, Spanowi. Aunque la piña de CCP se esté con Melody. Venga. Sí, pero... ¿Qué le parece si hacemos un concurso más público? Dale mi vida, le echaba las piernas, barriguita adentro y montes afuera. Sácalo, mételo, sácalo, Venga García, venga Indiano Oriente, venga. rapidito, 3 mujeres. Venga CCP, Harry Pari, Globua. ¿Qué le parece si hacemos un concurso más público? Hori eta begira da guztiok. Alkarrena arribatu pixka bat.
los monitores y amigos de Albacete de la empresa Gran Prix, un fuerte aplauso para ellos. Y como DJ. A ver, beste zortxe guztioi, orain une importante badako eta Azpanogi taldeko arduraduna, ardu eta baita ere June Navaka, zezebertz elkarteko lehendakariak ematen dizkio 6.000 euro horiek zure guztio izenean. Gogoratu zure guztio izenean, zezebertz elkarteak ematen dizkioa Azpanogi elkarteari 6.000 euroko zaria. Mila esker guztioi, viva zue! Eta besterik gabe, gaurko jai zoragarria amaitu da, bestak biharre hori indartzen. Txau, bero, zezenbertz elkarteari! Lagunak garagu. Irrien lagunak garago. Aur gazeta eldo, mundu berri bat helburu. Euskaraz bizi